Kaixo, egunon, Isabel naiz eta aurkeztuko dut Josu eta biok garratu dugun proiektua. Proiektu honetan, zelula baten biki digitala sortu dugu. Lehenengo, ikusiko dugu makinaren funtzionamendua. Gero, sortu zaizkigun arazoak eta soluzioak, eta bukatzeko ze aplikazioak ditu klaseak. Usurbilgo lanbide eskola medailak fabrikatzen dituen zelula bat daukagu. Bai materialak eta bai zigiluak hiru motatakoak izan daitezke. Bestalde, medaila hauek kutxetan sartu eta paletizatu egiten dira. Zelula honen sistema automatikoak kontrolatzeko sei prozesu desberdin daude. Hasteko, lehenengo prozesuan despaletizatu egiten dira tapak eta baseak. Eta bi zintetan uzten dira beste prozesotan erabiltzeko. Hemen ikusten dugu makinaren lehenengo prozesua errealitatean. Makina joaten da baseak hartzera eta zintan uzten du. Gero tapak hartuko ditu eta beste zinta batean utziko ditu. Prozesu hau errepikatzen da behin eta berriro base guztiak bukatu arte edo tapa guztiak bukatu arte. Eta momentu horretan bandeja baztertzen da beste leku batean prozesu hori jarraitzen. Baseak eta tapa behin zintetan jarrita, base bat mahai zirkular batera eramaten da libre baldin badago, eta gero esponja hartzen da bere barruan sartzeko. Behin hori eginda, mahaia birakatzen da 90 gradu, eta beste prozesu batetik datorren medaia kutxan sartzen da. Makinaren bigarren prozesua errealitatean hau da. Hemen ikusten dugun bezala baseak zinta batetik joaten dira eta banan-banan pasatzen dira. Hartzen dira hortik eta mahai zirkular horretara eramaten dira. Lehenengo jartzen da base bat eta gero esponja hartuko du bere barruan sartzeko. Eta orain mahaia birakatzen da beste prozesu batera eramateko. Urrengo prozesuan, basea, bere esponjarekin eta medaila hartzen da, beste zinta batera eramateko. Eta beste zintatik tapak hartzen da bere gainean jartzeko, eta horrela badugu estutxea eginda. Hemen ikusten dugu prozesu hau errealitatean. Hortik hartzen da basea esponjarekin eta printzipioz medaila egongo da barruan, eta uzten da beste zinta batean, eta orain joango da hartzera tapa. Banan-banan pasatzen dira. Hartzen da tapa eta uzten da basaren gainean estutxea egiteko. Orain ikusiko dugu biki digitalarekin prozesu hauek. Lehenengo prozesuan hemen ikusten da zinta batean baseak urdinez uzten direla eta beste batean tapak gorriz jartzen direla. Eskina batean ikusten dugu prozesu hori errealitatean.
zintak martxan jartzen dira eta bigarren prozesora joango dira. Bigarren prozesua, lehen aipatu dudan bezala, hartzen da base bat eta uzten da mahai zirkular batean. Eta gero hartzen da esponja bat eta sartzen da bere barruan. Behin hori eginda, maila birakatzen da beste prozesu batera joateko. Prozesu horretan egingo dira medailak. Sigiloarekin eta barruan jarriko dira. Eta azken prozesuan hartzen dira basea esponjarekin eta medailarekin eta jartzen da beste zita batean estutxa egiteko. Eta orain joango da hartzera tapa bat, tapa pasatzen dira banan-banan, eta jarriko du bere gainean estutzea edukitzeko. Aurkitu ditugun arazoak hauesek izan dira. Sensoren kokapena elementuak baseak eta esponjak hartzeko eta usteko. Behin sensoria jarrita seinalea kasu batzutan bakarrik ematen zuen. Honen ondorioz erabili behar denun seinalea ez zen fidegarria zilindro gelditzeko eta beste posizio batera joaten zen. Kolesioak egitea kasu batzutan ez zen oso erraza, adibidez esponja bere basean sartu nahi genuen. Biki digitalaren aplikazioak hau ez dira. Biki digitalarekin makina ikaslek bakarka programatu eta probatu dezakete. Eta gero makina errealera pasatzean taldeka lan egin. Enpresetan egiten den bezala ikaslek prozesua programatu eta frogatzeko aukera dute. Prozeso fisikora joan eta puesten martxa egin aurretik. Eta programen funtzionamendua aurretik egiaztatu izateak ikaslek gure zelulan egiten dituzten matxurrak gutxitu ditzake. Eta hau da guztia, eskerrik asko denagatik.